Debagoieneko eskalatzaile taldeak antolatuta Boulder txapelketa egin zuten Zapatuan Ibarrako kiroldegian. Emakumezkoetan elite mailan Irati Zabala izan zen onena eta gizonezkoetan Ander Mendieta. Elite mailako eta maila popularreko eskalatzaileak lehiatu ziren Zapatuan, txapelketa lauretan hasi zuten eta luze josuen gaueko beraltziretan egin zutelako sari banaketa ekitaldia. Antolatzaileen asmoa zen finalen tanda arratzaldeko zaiterrietan astea, apur bat geroago hasi zuten tanda erabakigarria diogun moduan, eskalatzaile asko hartu zutelako parte txapelketan. Eskalatzaile asko batu ziren Ibarran, ikusleak ere mordoa, ikuskizun ederra eskaini zuten eskalatzaile horiek, eta diogun moduan antolatzaileak posik geratu ziren txapelketak emandakoarekin. Hemen txasailtapena elite mailan emakumezkotan Irati Zabala lehena Aizea Osez bigarren, Izaro Azkue hirugarren, elite mailan gizonezkotan Ander Mendieta onena, Unai Uzarraga bigarren, Eneko Kantero hirugarren, maila popularrean emakumezkotan Jone Garita Onaindia izan zen nabarmenena, Lucia Arlanzon bigarren eta June Laidalga hirugarren, eta maila popularrean gizonezkotan Markel Vicario irabazi zuen, Borja Bernalta izan zen bigarren eta Iker Carrera hirugarren. Bueno, Mikel, azteko, txapelketan gaineko balora zinua. Ba, oso positiua, gaine gisa esan, espero baino jente gehiago etorri da, eta ba, azken nien luzatu injako apur bat horregatik, baina, bueno, espektakulu egonda, girona egonda, eta, ba, bueno, eskartzekoa da, jentia animatzea. Dalakotan, eskalatzaileen esku egoten da ikuskizuna emutia, eta hori beuki dugu. Bai, ez bakarrik eskalatzaile. Baita ekipatzaile epe ba, baduki bere lana biak ekipatzen eta gaurkuen ba, ikusi dabe lan honda injauiela eta eskertzekoa da eure lana be bai. Zelan dago alako txapelketa baten atzian? Ze bide horreik aurrez aurreikusi biherdiez, pentsau biherdiez, diseinatu biherdiez, kolokatu biherdiez? Bai, hori da, atzetik lan asko dau, jente askoren lana eta gainera ba, voluntarioki lan itxen da biena, eseren truke, orduen ba, bai, lan importantia eta eskertzekoa. Urrengo itzordua honezkero aurre ikusitza dauketzue, ala ingua itxi daigune gaurkua reposetan. Ez, gu urtean behin itxiakin lan nahikue da, eta urrengo urtera begira ba, berriro sartuko are ba, mobida honetan.